Pentsatzen baldin bada, ekin egin beharko da ere bai, ez? Egin bintzet ez dakit edo konsekuente izan bintzet ez, esaten duzunarekin edo pentsatzen duzunarekin, gero ez dakit, buruarekin eta pentsatu eta ekin nik uste. Bai, ekarpenen bat gainera beti egin daiteke, ez? Keinu txiki horiek ere balio dute. Aldaketa horietan edo mikromatxismo horiek ez onartuz, ipurdia tabernan ukitzen dizutenean esanez, holako gauza horiek ere esan behar dira. Eta ez lotxatu edo. Nik uste dut emakume guztiek jasan behar izan dugula indarkeriren bat maila txikikoa bada ere, denok. Eta igual konturatzen zara indarkeria izan dela handik urte batzutara. Bai, noski jasan dudala, baina uste dut emakume guztiek. Baina hori aspaldiko kontua da eta oso gaztetan izandakoa, ez? Oraindik min ematen du batzutan. Kaixo, aurrera, pasa. Mentxe gabiltza, grabaketak egiten. Hune kantaken abesti berriak. Hau, gitarrari tokatzen zaio. Horixe. Drogaserako jotzen du. Mensebas, trikitilsekoa. Kaixo. Eta Alberto, aspaldiko laguna. Kaixo. Hemen estudioaren erregea. Bueno. En el lío. Ni hasi nintzen musika nola agertokitan edo azaltzen, aurkantari eta euskal kantu txapelketakin eta aritzen nintzen, baina gero egia da, gero nire kabuz edo ja buru pixka batekin edo hasi nintzela nire Arbitirekin eta Inigo Agirrerekin euskal kantuen bertsioak edo egiten, geureratzen edo. Eta Itzalak deitzen zen proiektua, eta ibili ginen herri batzuetan, Katalunian ere bai aritu ginen, eta oso oroitzapen politia daukat. Eta gero ja plaza talde batean hasi nintzen, Jota Hanka taldean, nire Arbitirekin bai, Itxasotxe bestekin, Gorka Otamendi, Gariko Itzara Bolazakin, eta hortik ibili ginen asko Bizkaien eta hola jotzen. Eta gero garai berean, 2004an edo 2005an edo, Katamalon Bihotz Bakartien klubarekin proiektu bat egiteko proposamena jaso nuen, Gotzon Baranderen bitartez, eta hoxe, hor ez dakit urte batzuk eman genituen, ez dut gogoan zenbat, baina 3-4 bat urte ez dakit. Eta hoxe, eta gero, ene kantak egin hasi nintzen. Urko Oskozek proposamena bota zidan, bera aita izan berria zen, eta umentzako euskal kantuak edo ez zeudela esaten zuen, hor nolabaiteko hutsunea zegoela esaten zuen, ez? Eta ni musikaria nintzen ez edo, musikarekin kontaktua nuen ez, eta nire gauzatxoak egin janituen ez, berak esan zidan aizun, nire, egingo dugu zerbait umentzako, bideoklipekin eta kantajuegos moduko bat, eta zakete, eta holaxe. Ez dakit, utxune hori betetzeko lan hori, niretzako politia izaten ari da, eta emakume bat izatea gainera ez, zergatik ez, hor ere dugu Aiora Pirritx ere hor dugu ere, eta bestien sortzailea ere bada, edo letrak ere egiten ditu, eta gizonek bezain besteko gaitasuna dugu, edo gehiago, baina ez gara hain ikusiak. Katamalon hasi nintzenean, horre biolin jotzailea zegoen Aintzina Lekue, ni pianoa jotzen aritu nintzen eta kajoia, eta gero duo batzuk ere egiten dituen, eta gero Itxasotxe beste bajoarekin aritu zen. Beste guztia gizonezkoak ziren, eta gero saxofoiarekin Itziar Castrillo ere hasi zen. Orduan ginauden 5 bat gizonezko eta 4 emakumezko. Orduan oreka oreka desientekoa eta egia esan oso giro polita geneukan eta gauza politak egin genituen.
Katamalo berez, Bihotz Bakartien Klubaren proiektu bat izan zen, eta literatura da bere funtsetako bat, ez? Orduan, letrak Gotzon Barandiaranak, Barandiaranenak ziren olerkiak edo, orduan, denak bereak. Eta musika Gotzonek egin zuen, bestela Alesek baten bat ere egin zuen, Gorkak ere bai, eta nik bat egin nuen, abesti bat. Ukatu egin behar nizun Zoriona. Gotzonek eskatu zidan eta egin nuen. Jotzen genuen aldiro, edo Malkoren bat, edo ez dakit hor, bai, oso potentea dira kantuak. Bai. Ez dakit olerkia hain barruraino iritsi ote den beste noizbait Katamalorekin ez bada. Uste dut musikarekin olerkiak, poesia, etxe askotara edo belarri askotara iritsi zela Katamalori esker, ez? Eta horre askotan identifikatuta sentitu izan dira, langilearen egoerarekin edo emakume bat adibidez, bere buruaz beste ezin duelako bere bizitzarekin aurrera egin, ez? Osea, oso gaurko gaiak, ez? Gero amodioa noski, hori kartzelan dagoen jendearena, ez dakit, borbor egon zitezken gaiak ziren, eta dira gaur egun ere oraindik modan daude, horiek ez dira pasatzen, ez, hori txarrez. Orduan, uste dut badela ere, gauza gogorrei, ez dakit, edo gauza gogorrak dotore esateko modu bat edo gordinik, ez, baina uste dut pertsona askotara iritsi izan dela, eta hunkitu izan duela, eta igual batzuk ere konturatu gauza askotaz, ez? Edo esnatu. Berez nik pianoko ikasketak dauzkat eta harpako erdiak eginda dauzkat. Eta musikako irakaslea naiz ere bai, magisteritzarekin. Neure burua piano jotzailetzat, baina ez da ere, ez dut pianoa jotzen. Pianoa erabiltzen dut konposizioa egiteko, orduan gaur-gaurkoz edo sortzailea naiz. Nik horrela ikusten dut neure burua. Abestiak egiten ditut. Eta pianoa erabiltzen dut sortzeko. Baliteke, bai, postu hauetan edo sortze prozesuetan igual gizonezko gehiago egotea, baina ez nizuke esango ziur emakume gehiago edo gutxigo dauden, baina sormen horren baitan emakumeak ere badira, ez bakarrik musikan. Olerki gintzan ere bai, Leire Bilbao bat dugu hor, ilustratzaileak ere baditugu, ez zaitaterako izena, Mutu Berria ere bai, emakume desente, ilustratzen gero idazten ere bai, edo gidoiak egiten, Anela Baka ere bai, Nere Ibarzabal, gehiago ikusten dela iruditzen zait, gero gizonezko sortzaileak zenbat ezagutzen ditugu, ez? Osea, izena igual ez da jakiten. Ez bada rock munduan edo pop mundu horretan, ez? Zurine Hidalgo bat, Aiora, Kasba Adekoare bai, badago, ez? Afu, badira taldeak eta badira gutxiago, baina Albertorekin beti. Osea, teknikaria da eta estudio hau gustatzen zaigu, ez da nire lanean sartzen gehiegi, no te metes mucho en mi trabajo. Pues solo le da los botones y ya está. Eta gero Txusek jodu ja 2 disko, 3? Bi. 2 diskotan jodu ja eta 3garrenean. Anterior y esto, ¿no? Sí. Eso es. Bai. Eta Sebas izan da oraingo fitxajea, bajoarekin animatu zaigu. Está claro que hay una representación menor que la que hay de tíos, ¿no? Que es una consecuencia lógica de toda la represión que ha habido
hacia la mujer en los últimos años y que sigue habiendo ahora, ¿no? Entonces es algo que está cambiando poco a poco, pero bueno, desde luego sigue habiendo muchas diferencias. Entonces, bueno, hay grupos de tías, hay grupos en el que hay una tía o dos tías, hay grupos que es todo tíos, o sea, pero sí que hay mucho más chicos, presencia masculina que femenina, está claro. Pero sí que es verdad también que cada vez hay más, ¿eh? Y, joder, pues, no sé, nosotros, por ejemplo, nuestra técnica de luces es Leire, es una chica, o sea, tenemos equipo también, tíos, o sea, quiere decir que hay de todo, pero vamos, desde luego hay menos, sí. Uste dut orain emakumeen presentzia Txusek esan duen bezala handiagoa da, baina gauza asko dago aldatzeko eta gizarteak ere ez dakit asko laguntzen duen ere, eske hor debate handia dago, hor faktore asko daude, berak esan duena ere represioarena, orain ja ez daukagu hori, baina gero ematen du emakumeari egozten zaiola ama izatearen hori, ez? Badirudi, osea oraindik ere azpian badago hor ama izatearen presio hori, ez? Eta emakume askok ezin dute amatasuna eta olako lan hauek aurrera eraman, ezin dituzte eraman. Gehiago ere bai, emakumeak ere ematen du ikasi duela jendearen aurrean beti egin beharra duela dena ongi, oso ongi edo ia perfektu, ez? Ematen du hori ikasia daukagula edo erantzuna beti eman nahi dugu alik eta onena eta ezin dugu akatsik onartu, ez? Eta orduan, igual horrek ere bai frenatzen gaituela pixka bat. ¿Cuántas mujeres has podido grabar en el estudio? O sea, el porcentaje es más bajo. Sí. Instrumentistas también. Sí. ¿Y de voces? Y de voces también más bajo. ¿De 10? De 10, 2. ¿Y hace 20 años o hace 15 años también? Sí, yo creo que también. No ha cambiado. No te atreves a decir, ¿no? Es complicado, no sé. Ahí... Yo creo que va unido también a eso, a que a las mujeres parece que se nos... subconscientemente, o sea, se nos exige más. Entonces no nos atrevemos a dar el paso o... No sé. Si mete la pata de una mujer parece que está como más castigado que la metedura de pata de un hombre. Ya. Lo digo desde esto, ¿eh? Sí, puede ser. Tengo esa sensación de que se nos ha educado así también, de que tenemos que hacerlo todo bien y tenemos que responder siempre bien y somos responsables en todo lo que hacemos y o sea, tenemos que cuidar un mogollón de cosas. Sí. Es como que la visión sigue siendo muy masculina, entonces Sí, claro, hay bai. una condescendencia hacia el hombre más que hacia la mujer, claro. Bai. Es como... Bai, Sí. es un poco... Primero reconocerlo y... No, pero bueno... Yo he tenido, o sea, no educación por mis padres, pero en general, yo una educación súper machista y tengo ahí un montón de cosas que noto que están ahí, que te das con ellas y te las quitas de encima, ¿no? Pero que no digo cosas como demasiado graves, pero cosas como pequeñas, ¿no? Micro Sí, machismicos sí, de eso esos, que se dice, ¿eh? sí. Bai. Esa presión que Sí. es Que los sin tíos no la querer, tenemos, ¿no? Porque es verdad. tú ves ahí al tío Scatch, es como otro, ¿no? Pero sí, es verdad que se les exige otra cosa. Es como que a los hombres se les perdona. Sí, eso es. Y para hacer algo que no esté perfecto, pues igual no nos atrevemos a hacer o no lo hacemos. Sí, aún está eso de que si eres bueno en algo y eres un tío, vale, eres bueno en algo y eres un tío, estás ahí. Si eres buena en algo y eres una tía, vale, tienes que estar encima buena también, ¿no? Para la televisión, También. la música, es como, oye, ¿qué importa el físico, no? Bai, Sí, bai. ahí sí, ¿no? Ese extra que tiene que haber también. Es un ejemplo de Sí, de muchas que cosas, bai. Pero bueno, Eso creo que sí, ahí hay mucho por hacer. pues sí. Bueno, Nerea, bien. Eskerrik asko, ¿eh? Placer. Y es que... Hablamos, ¿vale? A ver En qué tal verano, en agosto, ¿cómo estás? ¿Y en septiembre? vais. Hostia, pues septiembre, a ver. Izarra goian, ohera goaz, lagunekin abestera. Izarra goian, katuak lotan, egun ederra izan.
ene kantak sortu zen hori, lehen aipatu dut, Urko aita izan zen, eta bere semearentzako berek ez zuen euskal musikarik topatzen edo, bueno, ez zuen egokia ikusten edo gutxi egizen zegoena, eta orduan niri proposatu zidan diskaren bat ateatzea umei begira, euskeraz, eta hola ez, eta horrela hasi ginen, inusiente, eta gero hortik lortuko genuen diruarekin edo, nahi genuen euskal erakunde bati edo euskararen alde edo euskararekin lan egiten duen elkarten bati edo laguntza eman, ekonomikoki. Gero ikusi genuen puntu ezakit, garrantzitsu batean geundela, guk lana egiten genuen ene kantak egiteaz aparte, eta dena aurrera eramatea zaila zen. Orduan pentsatu ginen lokal bat hartzea, eta hemen gaude lokal honetan, Atarrabian, eta orduan hemen entxegatu genezaken, grabaketaren bat ere egin genezaken hemen bai, eta elkartu denok. Hori baino lehen, hartu ondo baino lehen, lehenago diskak egintzen dituzten, eta gero ikuskizunak, ez? Antzerkiak, hori da. Antzerkia egiten, hiren artean, eta osartu nintzen nire adibidez. Eta beste, oso dantzariak, pieza garrantzitsua, Xabi. Eta Itziber eta Uxue, eta jende ere. Eta Iane pixka beran dago etorri zen, eta oso polita ikuskizunak zuzenean oso polita izan. Nik uste proiektu honen funtzionatzen dula eta arrakastatula nirari esker zen egiten dituen abesti ditela. Nik uste oso Eretzako dira funtzionatzen duna. Abia puntua bestia da. Funtzionatzen duna da abestiak. Eskolan ikusten dut eta batenaren guztietara ikasten dituzten eta bareak egiten bai. Baina aktualidad, ere mundiala da. Kriston lan dago atzetik, ez? Kriston lan dago atzetik. Potik ez da ikusten, edo ez dirudi horren besterako denik, baina ostras, dago jende pila bat hor lanean, ez? Abestiak egiten hasten zaretenetik, bukatu... Prozesu osoa oso luzea da. Gero hori antzerkiak ezakitzer. Ensaioak... Kanpotik ikusten dira 3 edo, ez? Bai, 3 bider 3 minimo. Iazko polo-potolo horiek prestatzeko... Arenakoak. Bai. Eta gero familian. Udaren bukaeran, hasiko ginen edo abuztaren bukaeran, eta arena eta beste guztiak, eta oso azken osoa orduak eman egiten. Bai. Eta gero familian eta da, ze azkenan gehiena gurasoak zarete ere bai, eh? Oso, hiegi ezkere. Behar duzu olako infrastruktura bat, bestela ezin da. Bai. Bestela ezin da. Akordioetara igual iritxera, bai. Bai, eta maletak atean ere noiz baitu bai. Edo usteko asmoarekin, bai. Eta aztegu ez ere, claro, bakoitza badugu gure lana. Orduan, pues, ditugun orduak, ez? Eta gero, ona entsaioak, batzuk igual nik txiki badaukat eta etxera iritsi orduko behar beziralo, hori da eskatzen zuen, eta gero azte uruten, larun bata, gande igual boloak ez. Baina, oso polita da, gero ere. Eta letrak egiteko garaian batzu dira animaliei buruzkoak, eta polemikarik emango ez duten letrak dira, eta, ez? Baina eske beste gai batzutan, ez gara jartzen ados ere, baloreetan ere, kontrako iritziak ere topatu ditzakezu. Adibidez, nik badakit Zorrien kanta egin genuela, eta nik azkenean, ematen den mezua da, ez garbitasuna, baina bai, mesedez begiratu, ez, buruetan, azkenean pasa daiteke burutik burura, baina badakit guraso batzuk, esaten dutela gauza natural bat dela, eta ez dela begiratu behar, hori etorri den bezala joango dela edo, ez? Eta, gauzak, badakigu ez direla gurekin denak ados egongo. Ez da bakarri gurasoekiko, ez? Gurekiko ere bai. Hori da, bai. Berdintasuna, ez? Bai. Respetua. Bai, mezu potoloak, bai. Gero, beste alde batetik ere nahi dugu 4 urtekoentzako, 3 urtekoentzako musika eta hola egin, baina, karo, mezua, ez? Naiz eta subliminalki jasotzen ari diren edo, batzutan ulertzea ere zaila izango zaie txiki hoiei, ez? Orduan batzutan ere simplifikatu nahi duzu letra, ume hoiei begira, ez? Baina ez da erresa ere puntua hartzea. Orduan abesti batzuk bai direla igual, 8, 7, 6, 9 urtekoentzat eta beste batzuk igual simplegoak zentzu horretan, ez? Igual 4 urtekoentzat edo, ez?
ez da publiko berdina. Ja. Neroko saio bat hasi behar dugu, edo hasiko gara, eta ostras, horren atzean bai dagoela lana, ikusten ez dena. Baina leheno 4 artean, o 5 artean egin zitekena, orain 15 artean egin behar da. Da, Euskal Herri osora zabalduko den lan bat, ez? Eta Nafarrotik, ez? Jaiotetxea edo jaioterria Nafarroan, eta horrek ere baten dizu harrotasun, ez? Merito gehiago ez dakit baina, ostras. Ez? Iruñean jaiotako proiektu bat, ez? Euskal Herri osora. Eta, bueno, hartuko ditu gauzak. Izarra goian, musu bat eman, irri batekin lotara. Izarra goian, beldurrik ez da, argia itzali eta festa. Kontatzen hasi eta txiki sentitzen gara. Bat hiru lau hamaika mila argizte berraldoian. Izarrak goian, ontzak sasoian, kilkerrak Nire hau zen. Enora, venga, eraman. Ama, zapatu dira hau zen. Bai? Bale, utzi beste toki batean. Uf, da, terrible. Hala, txiki. Nik pianoa 8 urtekin hasi nintzen jotzen, lekun berrin hemen derrigorrezkoa zen musika ikastea. Kasi, ez zegoen beste estraskolarrik, bakarrik pilota eta musika ia. Eta pianoan apuntatu ninduten, eta, bueno, azkenean Donostiko Kontserbatorioan bukatu nintuen ikasketak. Han arpa bat egoten zen, gela horretan, nire irakaslea ere arpako irakaslea zen, eta galdetu nion, hau zer da, eta pues arpa, eta nahi baduzu ikas dezakezu, eta orduan hasi nintzen arparekin, eta 6. maila arte egin nuen. Magisterioare egin nuen musika irakaskuntza Iruñan, bi gauzak aldi berean edola. Nik banekien musika egin nahi nuela, txikitan. Bai, musikarekin lotura zeukan zerbait, baina errexena zen irakaskuntza. Orduan hortan hasi nintzen. Nun espero inundik inora aukera izatea, musika sortzeagatik bizitzea edo, ez? Nintzako da amets bat ia egi bihurtuta. Alden neurrian edo aldudan arte behintzet sortzen jarraituko dut. Itzalak proiektuan adibidez, nire arbitirekin neukan hori, niretzako ja bazen gauza polit bat, ez? Herri batzuetan jotzea, toki txukun batzuetan kontzertuak ematea, hori zen gauza sekundario bat bezala, ez? Lanaz aparte olako zerbait egitea. Hori niretzako ja bazen plazerra, musika jotzea beste batzuekin, ez? Orduan, hori da igual gertuena izan dena, ez? Gero plaza taldean jo nuenean, bai zen lanbide gehiago edo, ez? Etzen hainbesteko, osongi pasatzen nuen, baina etzen sortzeko toki bat. Eta Katamalon jotzearena izan zen niretzako ere zoragarria, ez? Musikari bezala, olako talde bat osatu alizatea eta gozatzea momentu oro, ez? Horrekin Katamalokin. Gero ez dut, egia esan ez dut planteatu hola beste zer. Nire kantakek ere asko betetzen nau, baina olakorik enun espero. Gogoan dut adibidez, nik piano egin nahi nuela, pianoko ikaskuntza ikasi nahi nuela, eta Iruñeko froga egin nuen, hartu ninduten, baina niri esan zidaten Donostin hobea zela. Orduan Donostiko froga ere egin nuen, hartu ninduten eta gurasoek esan zuten, baina nola egin behar duzu pianoko karrerak ez du lanik ematen. Eta nik piano ikasi nahi dut, nik ez dut unibertsitatera joan nahi, eta esan zidaten bazuk, unibertsitatera joan behar duzu. Karrera bat egizu, ze bestela ez duzu lanik izango, ez? Eta 17 urtekin, eta esan nuen ez. Iruñera joango naiz magisterio egitera, baina nik piano egin behar dut Donostin.
eta bi gauzak egin nituen. Eta hasiera batean gurasoek konplikatua edo zaila edo ikusten zuten, baina nik oso garbi neukan piano egin behar nuela. Eta anaiak bai, eta ahizpak ere babestu ninduten edo esaten zuten, bai ez, zuk egin nahi duzun hori, ez? Eta ni beti oso horren aldekoa izan naiz, oso garbi eduki dudanean kontua lantzatu naiz, ez? Eta oraingoan ere, ETB-erako saio bat egiteko arrisku hartu dut, funtzionarioa nintzen edo irakaskuntzan nengoen eta apirilean esan nuen, bueno, arrisku hartuko dut eta musika egitez biziko naiz o temporada batez. Eta orduan bai gurasoek oso garbi ikusi zutela edo esan zutela baiet, trenak behin pasatzen direla eta hartu inberra direla. Duela urte batzuk bai zailagoa zen, ia ezinezkoa edo pentsa ezina zen emakume bat orokorrean arteaz bizitzea, ez? Hori pentsa ezina. Nik itxaropena daukat edo ez dakit garaiak beste batzuk dira eta gaur egun ja ia edo zeinek artezake nahi duen erabakia, ez? Eta artearen aldeko apustua ere bai. Emakumeek oztopo gehiago ditugu eta lehen aipatu dut ere. Presio sozial hori ere nik somatzen dut handiagoa dela emakumeekiko. Baina ikasitakoa ere da. Ikasitakoa edo txikitatik jaso ditugun mezu txiki mini mezu horiek, ez? Subliminal horiek oso barneratuta ditugu eta bai egia da igual ez ditugula hainbesteko arriskuak hartzen edo lehen aipatutakoak, ez? O konplejoak edo presio hori sentitzen dugu eta igual ez dugu pauso hori aurrera ematen. Nik zer egiten dut musikako gela horretan, zer egiten? Eta zer gehiago? Hone janingo nago. Ordenagailuan lan egin. Eta zertan egiten dut lana, badakizue? Kantak jartzen. Kantak... Bai. Zein? Eta lan asko egiten dut edo gutxi? Lan asko. Aurten nahiko urte potentea izan da, udaberria eta hola, emanaldiak izan direlako, eta ni ere joaten naiz, asteburutan izaten dira. Eta orduan bai egia da umeek ikastolan edo ikastetxean egoten dira astelehenetik ostiralera, eta gero asteburutan joan behar izatea, ostras, pena emateaz aparte, gero antolatu behar duzu etxeko martxa, ez? Orduan edo bikotearekin planifikatzen duzu, edo gurasoek laguntzen dizute, edo amagin arrebak, edo aitagin arrebak, eta ni zorionez infrastruktura kompletoa daukat. Orduan ongi moldatzen naiz, baina niri gogorra egiten zait igande batean joan behar izatea etxetik eguerdiko 12 eta 8 artez bueltatu ahal izatea, ez, beraiekin egoteko. Azkenean ere beraiek hori pixka bat ezagutu dute eta astez beraiekin egoteko aukera daukat eta eskolara joateko edo eramateko edo ekartzeko ere badut aukera, beraiei gosaria emateko, esan nahi dut, eta egun batzuk gogorragoa dira eta beste batzuk erresagoak, ez? Laurok egotea ez da erresa ere ez. Emakumeak gehiago bisibilizatzeko edo ez dakit musika munduan gauza asko egin behar dira, baina hori etxetik ere jaso behar da, nik uste, gurasoek ere ereduak eman behar dituzte, ezagutzera eman ere etxean, musika jartzen denean, badagolako, eskolan ere bai, heziketa aldetik edo hezkuntzak asko egin dezak ere bai uste dut. Eta asko da ereduak emanez, dauden ereduak emanez, eta ez bakarrik euskaldunak, kanpoan ere bai, baina eredugarriak, ez? Ez prentsak nahi duena edo medioek bultzatzen dutena, ez? Eta nik uste dut euskal gizartearen nahiko kontzientziatuta dagoela horrekin, ez? Emakumearekin, eta gero ere ikusten da herrian igual emakumeak daudela, pixka bat hori lantzen ere bai, ez? Eta uste dut gutxinaka toki hori ere hartzen ari garela, baina hori hasi behar da etxetik, jarraitu behar da hezkuntzan eta noski medioek
jarri behar dute, edo nik uste dut irratian musika tarteak daudenean edo pilatu behar da oreka bat. Dakigu ez direla emakume, gizonezko gehiago daudela igual mundu honetan, baina oreka bat bilatu behar da, horre konpentsazio bat edo ez dakit. Egin daiteke, medioetan, hezkuntzan, etxean eta kalean, batez ere eredu onak emanez. Gale, eskerrik asko nene. Ez aduz. Ana. Lehizuen arte. Aio. Batean gaur, ez zaudezu bainan, musu batek pusti dit goiko Espainia. Salako besaulkian, falta zara bainan, nik soma